Bueno, batetan inbatetan, esan eh, dugun bezala, ba, gure herriak larrialdi egoera bat bizi du, oso agerikoa da egoera benetan larria, dramatikoa dela, eta guk garbi daukagu egoera honek akordio zabalak eskatzen dituela. Akordio zabalak, bai arlo politikoan, bai sozialean eta sindikalean. Baina akordioak neurri zehatzen proposamen konkretuan inguruan, eta ez akordioak akordioagatik. Eta, baborondate horrekin, ibili da Euskal Herria Bildu, bai EAJ-arekin izan dako bileretan, bai eta ba, gainontzeko indar politiko, sindikal eta e, sozialekin. Garbi daukagulako e, irtenbidea bilatzeko ez dela bakarrik ba ordezkaritza daukaten e, alderdiekin, instituzioetan. Egin behar baita ere gizartean, e, guztiok batera egin behar dugula egoera honetatik aurrera e, ateratzeko eta momentua delako bakordio akordio alik eta zabalenak lortzeko. Dakizuen bezala, e, e, hauteskunde osteko harreman hori ekin aurre, e, aurretik, ba, balizko itzarmenetarako ba, oinarriak jasotzen zituen dokumentua aurkeztu genuen, publiko egin genuen, eskuetan daukasuena, eta dokumentu horrek ba, larritasun egoera honi erantzuteko arlo desberdinetako proposamen eta neurri zehatzak jasotzen ditu publikoa da e, dokumentuari. EJarekin konpartituak izan dira eduki hauek, eta bereziki baharlo ekonomiko eta sozialean ezberdintasun nabarmenak topatzen ditugu. Kanpainan argi azaldu genien herritarrei zer nolako proposamenak jarri nahi genituen mamai gainean, eta ba, nekez ustar daitezke e, krisialdi honetara ekar e, gaituzten politika berak ba, babesten dituen alderdi baten e, proposamenekin. Krisiari aurre egiteko eta bestelako eredu sozioekonomikoa erekitzeko ba, hainbat neurri proposatu ditu Euskal Herria bilduk. Herri gisa eta herritarren eskubide sozialak e, lehenetziz. Era berean, EJarekin eginiko bigarren bilkuran, dakizu emezela ostegunean izan zen eh, bilkurari. Ba, bigarren dokumentu bat helarazi genion, ba, gero zuen eskuetan eh, jarriko, jarriko duguna. Eta bertan, ba, EAJak aurkesturiko dokumentuaren inguruko bain bat galdera lusatzen zaizkio eaJtari. Akordioak lortu nahian ari garela esan dugu, eta akordiorik ba, ezin da egin zehaztapenik izan gabe. Eta oraindik ba ez dugu erantzunik jaso eta ba komunikabidetatik ja, e, jakin dugunez ba ea, bihar hartuko du gobernuari buruzko azken erabakia. Horren aurrean PNVren erabateko indefinizioa aurkitu dugu. Ez du argi hitz egiten eta ez du inolako sehaztapenik planteatzen eskunde, kanpaina eta gero, ba, pentsatzen genuen EAJak sehaztasun falta hori utziko zuela, baina tamales ba, ez da horrela izan eta sehaztasun falta horretan e, jarraitzen no? Eta horren eredurik garbiena ba, fiskalitatea da. E, danok e, dakigu eta bain eta berriz entzun diegu ba, fiskalitatean erreformak egin nahi dituztela, horren hori egiteko ba, akordioak e, eta babesak bilatu nahi dituztela baina agerikoa da bereiek e, agintean dauden erakundean eta beste erakundeetan ba, kontrako jarrera e, izan izan dutela. Instituzio ezberdinen aurrekontuak onartzeko akordioa eta erreforma fiskalerako akordioa. Hauek dira EAJaren lehentasunak. Guretzako oso larria da ba, EAJak akordi hauek edukietara sartu gabe lortu nahi izatea. Gobernabilitatea herri honi proiektu bat eskaintzaren gainetik lehen etzi dute. Eta horrela ba ez dago akordiorik lortzerik. Euskal Herria bildurentzat behintzat ez. Politika egiteko eredu hori ez da Euskal Herria bilduren eredua. Politika berri batzuk gauzatzeko eta eskubiden defentzarako dago Euskal Herria bildu instituzioetan. Zentzugabea da, ba, aurreko onturik adostea, Ba, ikusi gabe aurrekontu horiek ze edukin, ze irizpide, ze kongresio jasotzen dituzte. Eta guk garbi daukagu, e, norabide horretan, ba, zerga politika justuago bat, progresiboago bat bilatu behar dela eta neurri proposamen konkretu horiek gauden egoera larri honi erantzuna bilatzeko izan behar e, direla. Gure ustez, oso jarrera arduragabea da EAJ-rena. Ta honek ardura eta proposamen zehatzak eskatzen du eta herritarrei garatuko diren politiken inguruan zintzoki eta garbi hitz egitea. Beraz, ba honakoa da ondori ostatzen duguna. EAJ-ak ez du akordioetarako borondate errealik. EAJ-ak edukien inguruko eztabaida saiestu nahi du. Txeke zuri bat da bilatzen ari dena. Kromo trukaketa bat da EJak bilatu duena eta EH bildu ez da horrelako joko politikoetan sartuko. Guk proiektu bat garatu nahi dugu, ez erakundeetan eroso egoteko babesa.